Baineteko bai Jon Emiren eta Manu etorrizian ba Juan Mari Arzaki buruzko pelikula bat nahi zutela egin. Eta, bueno, ba, nik uste eta rapauz hastala momentu honia, justu amama bukatuta, eta ez nauka nola, bueno, ba, ezer esku artean oso segituan egiteko, eta, bueno, ba, gonbidapena oso polita iruditu zitzaian, eta, bai, ez esan nun segituan. Eta, bueno, ba, hortik aurrera, bueno, hasi nintzen pixkat, ezagutzen familia, Juan Mari, bat ezbe hasi eran, eta bueno, ya gaur arte, ez oso prozesu politia izan da. Gustau jat, ba, ez dakit, familia ezagutzea, etxeko martxa, restaurante olako nibeleko restauranten dinamika egunerokoa ezagutzea, eta bat ez be, ba, Juan Marikin eta bere lagunekin oso ondo pasa ez. Eta, bueno, ba, oso esperientzia politia izan da, bai. Yo cuando le dije a mi madre que iba a irme a la escuela de hostelería, se agarró un cabreo. Dijo, pero Juan Mari, para ser cocinero me estoy yo sacrificando toda la vida. Ba, bueno, nik restaurantean egon da neon pare bat aldiz. Gogoratzen dut, Juan Mari ezagutzen dut, anedota txiki bat, bizi izan ginoan horre San Pedroko, Pasei San Pedron, zoan oinitxita, baina lehen bodegon San Pedro, oso toki politxa, esan antxoiak eta atuna eta saltze zaben toki berezi bat, eta egun batean bertan zeuden hiru sukaldari, zoek ziala Pedro Zubijana, Berazategi eta Juan Mari Arzak. Eta nire bikotea zegoen aurdun, eta bertako jabea oso saltzerua San Jose Mari zena hiltzan, eta esan zion, tokalo, tokalo la tripa, zegoen aurdun, da ikutu zion da hori, ba, esan zion, esa txika, la niña basari kozinera, no sé. Ja, alaba hori hasi da, baina ondik ez dakit, zei, zukaldea izaten bukatuko, baina, bueno, anedota txiki hortzatik, hori izan erlazio bakarra. Eta, bueno, gero entzun danekan, eta asko irakurrita, eta hola, baina, bueno, personal gero nuen ezagutzen ez. Porque no era fácil lo que nuestro aita empezó a hacer en los años 70 y el grupo de la nueva cocina vasca era muy rompedor. Es que lo difícil está en venir de dar de comer a explicar que yo hago cocina auto. Bueno, Arzak da, es que gertatu jat Arzakekin berata zentzun dituan guztiak beti berdinak esatu, ume txiki bada, oso kuriosoa eta oso rotza, baina aldi berean litxaratxerua, eta hola, es que izan dizkiaten ero irakurri dituan guztiak, ba, emate dira pertsonai hortan, ez? Nik uste dute bere gauzarik onena da, dala biziri dagoela. Benetan egunero kuriositateak bultzauta, ba, galdera pilo bat egiten pasatzeu, eta dago bizirik, eta hori, ba, gauza derra da, asko filosofia, bizitzako filosofia bezala oso interesantia iruditze jatez. Eta, bueno, ba, aldi berian jubilatu nahi ez duen, ba, edadea duen gizon bat, ez? Nos han dado tres estrellas Michelin. Yo me quedé alucinada, claro. Evidentemente no te puedes relajar. La presión es necesaria para un trabajo como el nuestro, ¿no? Bai, hombre, bueno, así era técnica esnakixen ze pelikula ingo neban, ez? Eta orduan, ba, bueno, ba sartu nitzan etxe hortan, eta ordu asko pasan ditun, ba, bertan kamarakin, igual askotan ni bakarrik, eta kamara horrean gertatzen ziren gauzak, ez? Hori oso, bueno, polita izan da, gero, ba, gidoia idazteko, eta pixkatzei pelikula egin nahi nun, ba, jakiteko. Eta gero, bueno, ba, hori bat bai, ba, Juan Mari den etxe polit hortan sartzea eta bere bizkan mundua eta barrutik ezagutzea, ez? Oso berezia da bere etxea eta berataz asko esaten da gusten dut, bai. Pero joder, conectado con la azucaratía, Elena.
Que es que si no está, no está bueno, la gente no le gusta tanto. Jo, badago zerbait, ez dakitan euskalduna, baina da, identifikatua sentitzen naiz, ez? Mi baserritarra izan dipe, ba, bueno, hori ulertzen dut segituan, ez? Zure jaiotetxia eta zure aurrekoak ba, bizitza emondotzen etxe bati, ba, jarripena motia oso logikoa da guretzat, ez? Naiz eta ba bueno ba eduki ditun aukerak ez aldatzeko eta alde hortatik ba oso koherentea iruditzen jat eta uste jarraituko dela porque lehenak ere hori oso argi daka eta bueno polita da ez erra. Tú no puedes evitar ser hijo de. No te das cuenta en el momento de lo que estás haciendo. Te das cuenta cuando pasa el tiempo y miras para atrás y dices, joder, hemos conseguido hacer prestigio de una profesión que no tenía ningún prestigio. Bueno, uste dute, sukalde ditza mundu abe gizartean isla bat dala, ez? Justo, ba bueno, emakumeak plazan ez dute protagonista. Morik eduki oin arte, ez? Eta ba, sukaldea itzan berdina, ez? Sukalde danak dare emakumez beteta sukaldatzen, baina gero ba, ja, plaza tokatzen danean, da eliteko sukaldaritza ba, horre emakumeak komplikatuagoa dauke, beste arlo askotan bezala, zinean bezala edo ez dakit, ba, arlo askotan bezala, ez? Ba, gizartea, bueno, ba patriarkado batek mugitzen duelako, punto. Oin, ze datorri nik uste, aldaketa badatorrela, ba, gizarte osoan bezala, eta baina ez da erresa, eta Helen Arzak ba, mundu maskulino batean mugitzen da, totalmente. Eta gainera dauka aita baten itzal luze eta undi eta potolo bat, ez? Ez da oso erresa bere figura, ez? Eta nik uste talde horretatik indartsua dela eta bueno, ba, aidala aurre egiten. Baina argi dago, nik egon naizen kongresu eta ekitaldi guztietan, bueno, horre benetan goian daudenak gizona dira. Eta gero inguruan dazkate jende asko laguntzen, baina azkenean izarrak gizona dira, ez? A mí no me importa que él siga siendo el figura. Cuanto más esté conmigo, más lo agradeceré de por vida, ¿no? Oso zaila da Juan Marikin filmatzea, aspertu itea. Berak ez dauka pazientziarik egoteko zurekin egun oso bat. Osea, justo ordu bat ematei maizu edo bi, eta aspertu itea, nekatu itea, da, como beste gauza bat inbia. Hori ja indu, ez? Behin toma bat iten dunean ja indu, oin beste gauza bat, ez? Ja, ezin da repikatu berakin. Bueno, alde hortatik zaila izan da, baina polita be bai, ez dakit nik oso kostienten itxan, ba, bueno, ba, edadeak ere mugatuta, bere, bueno, ba, zaila izango zala, ez? Eta bueno, ni adaptatu naiz berari, bera markatze zitun, eta bueno, gauza asko ez ditut egin ere, ez dakit. Oso politak izango litzake da, adibidez, berakin bidai bat egitea, zabioi bate montatu eta urdaiazpikoa repartitzen hastea, eta baina, karo, hori, ba, esalike fisikoak ez diola usten ja, ez? Eta bueno, beste modu batera egin dugu. Azkenean nik uste zinea hori dala, ez? Esforzatu, baizik eta ba moldatu azkenean pertsonaiari eta bueno, nik uste dute oso bai, egin dugu behar sana eta kitxo, ez? Ez da sobratu eta faltan, bueno, askotan falta esatez jo, aurrein banu, baina hola geratu da, ez? Hombre, Juan Mari Arzaken bere etxean dakan artxiboa oso potentea da. Nik eske askotan beraren pertsonaiaren dimentsioa hori ikusten duzu, eh? Zenbat diploma, oroipen, argazki, zenbat gauza dago horrez eta oso politxa izan da, ez? Artxiboan arakatzen astean etxean bueno, laguntze dio artxiba Raquel izeneko emakume oso jator batek eta ba, azte esan ateratzen karpeta bat eta zeudenan, bueno, ba, ez dakit izan behar rekorte, periodiko takuak, argazkiak eta ba, izan da oso, eta hori ukidetan nire eskura, ez oso zabalik. Gero Super 8-ko bideoak, pelikulak ere dauzka eta horretanak ikusten, bueno, oso ondo pasadeu, ez, bai. Yo lo que pasa es que tengo ganas de buscar algo
que me llene tanto como la cocina. Bueno, a ver, rondo jati asko gustatxegat. Gustatxegat asko nola, bueno, daukagun suerte asko gaur egunean dagola jendia plater berria prestatzen egunero, ez? Hori lujo bada, ez? Eta bueno, aukera badakazu hori probatzeko, ez dakit gauza polita da, ez polita. Gero ja, bueno, hor dago mundu bat oso, bueno, daukala zerikusi asko turismoarekin, negozioarekin, da bueno, horia kritikablia izaleik, ez? Baina plater goxo bat jatia denoi gustatzkako, ez? Bai. Hombre, badare hor, nik badauzkatola egon izan naizen, ba, ez naiz asko jute, baina jun izan naizen ja hola restaurante holako berezi batera, badazkat plater batek sekula astuko ez dudan sentsazio bat eman zidan momentu horren oroipen oso ederra, ez? Eta hori, jo, ba, hori betirako da, sentsazio bada, ez? Eta polita da, bai. Mientras me aguante mi hija, me aguante el personal, yo no me pienso jubilar. Nunca.